Parum pam pam pabarapapam, parum pam pam pabarapapam. Maite Franco ipuin kontalariak aurkezten du. Param pam pam parapapam, parapapapapapapapam, pabarabara. Urretxuko udala, parabarapapa, Zumarragako udala, pabarabara. Alegia, Zumarraga eta Urretxuko udalek babestuka. Parabara, parabara, papara, pam, pam, paparam. Galdera ikurra. Jakina, ipuina da noski, baina lehendabizi gai asmatu beharra dago. Ardezagun asmakizun bat. Piko bazulo dituen mendia. Eta handik atera haizea eta mugiak. Zer ote da? Ez dut ideiarik ere ze izan daiteke. Benetan, ez dut inongo ideiarik. Baten bati bururatzen zaio? Ze izan daiteke? Sudur puntan baten bati jarri zaio, erantzuna? Bai, nik asmatzen ez. Haizea mugia bizulo. Bai, aspaldi bazen ekiten. Hoixe, sudurra. Beraz, kontatuko dugun ipuina. Jani Rodarik idatzitakoa, pedagogo eta idazle italiarrak 100 urte betetzen baitira, aurten, jaio zela. Taratatatataratatata, sudur ieslariaren ipuina. Taratatatatataran. Eskuak aurrean, kukua, ipuina, hasiko da. Begiak erne, belarriak tente, min gainateran. Eta zuloan gorde, ni kontari, eta zu entzule. Neska mutilok, bazen behin neska bat, izenik ez dakigu, baina zure izena esaten badidazu, azkar, harrapatu eta sartuko dut ipuinean. Ea bat bitairu esaten dudanean, zaudete. Ea zen iristen zaidan, seguru asko iritsiko zaizkidala hola harrapaladan, baina bate bat harrapatu ingo dut, eta urasi izango da. Ea bat, bi, eta 3. Zein harrapatu dut? Ane, aneren ipuina kontatuko dugu. Esan bezala, bazen behin neska bat, Ane izena zuena. Gure Ane pixka desastrea zen, gauzak galdu egiten zituen, ahaztu, aitak esaten zion, jaso alduzu zure gela, jaso gela. 10 aldiz esan dizut, ez dizut entzun, benetan. Amak ere esaten zion, ara, gozaldu alduzu maitia. Gozaldu? Bai, eguerdiko 12 dira, oraindik ez duzu gozalduela. Pitatu naiz, denbora pasa zait. Badakizue, ziur asko gertatuko zitzaion oraingoa bezalako itxialdi bat, eolako zer non denbora eta galtzen den, eta ja era bat despistatzen gara, ezta? Edozen modutan, neska hau etxeko paseioan galtzeko gai zen gure Ane. Naiz eta oso jatorra, eskuzabala eta maitagarria zen, baina despistatua. Denok badugu zer, ezta? Eta goiz batez, ezetz asmatu ze gertatu ote zitzaion gure Ane gaixoari. Goetik altxa, komunera joan, eta gero bere burua ispiluan ikusi behartzuenean, ara non konturatu zen, sudurra falta zitzaiola! Nere sudurra! Hemen zegoen! Baina, non ote dago nere sudurra? Ai, korrika joan zen, aita eta amaren gana. Aita, ama, sudurra! Ez dut bilatzen, ez dut aurkitzen. Ez dakit non ote dagoen. Aita esan zion, gela jaso duzu? Ez, oraindik ez. Jasotzen duzunean, bai ez agertu. Amak ere galdetu zion, gozaldu duzu? Ez, oraindik ez. Gozaltzen duzunean, bai ez agertu, horron bait. Ez, etxean begiratu dut eta ez dut aurkitzen. Aita, ama, nere sudurra, nola joango naiz eskolara sudurri gabe? Bertxotan hasiko zezkit denak eta burlaka. Bueno, neska, lasai egon esan zioten. Baietz gutxien espero duzunean agertu. Eta gure Anean geratu zen, etxetik atera zinik, lotxatuta, kezkatuta. Halako batean gogoratu zuen aitak esan ziola gela jasotzeko. Eta lehenengo gauza egin zuena. Ohea egiten hasi aurretik izan zen leihoa irekitzea. Leihoa ireki zuenean, ezetz asmatu ze ikusi zuen.
sudurra, antzi joan plaza zeharkatzen. Sudurra, zatozona! Burla egin zion sudurrak, baina torri! Eta kasorik ez. Gurean egaxuan geratu zen, zer egin etzekiela. Egun hartan, aita, joan omen zen erosketak egitera, eta beti bezala, arraindegira, joan zen, betiko arraindegira, auzoko arraindegira, eta legatza erosi edo zeo zer etzekiela oso ondo zer erosi, halako batean, zer aurkituko arraien artean eta aneren sudurra. Nola liteke? Hau, aneren sudurra da, nire alabanen sudurra. Arrain saltzaileak esan zion, niri berdin zaizu zure alabarena den, edo erreginarena. Garesti ordaindu beharko didazu, zeren ez da egunero aukera izaten sudur bat erosteko. Bueno, aitak dirutza eman bar izan zion arrain saltzaileari, eta hark ondo bildu. Eta eraman, ez da, etxera. Hanek sudurra ikusi zuenean, ezin zuen sinistu ere egin, baina zuek orain galdetuko duzue, eta nolatan iritsi zen, aneren sudurra arraindegiraino. Jakin nahi duzuen? Oso erraza da, honezkero asmatuko zenuten. Sudurra arro zeharkatu zuen plaza. Konturatu ez, eta irrist, ibaira erori omen zen. Arrantzale batek arrantzatu, baina sudurra ez. Arrantzatu zuen, arrai bat. Arrai horrek barruen sudurra zeraman. Eta arrantzalea konturatu gabe, antxe, arraindegian azaldu eta arraia saldu. Arrain saltzaileak, arraia garbitzen hasi zenean, ireki tripa eta sudurra aurkitu. Eta horregatik jarri zuen beste arrainen artean salgai. Bueno. Hanek hartu zuen sudurra, sekulako arrai usaia zuen, baina berdin zitzaion kiratsa. Hartu, bere gelan sartu, ondo itxiatea, begira gelditu zitzaion, eta galdetu zion. Jakin aldaiteke, zergatik egin ote didazun ies? Zer egin ote dizut nik? Zuk nire ies egiteko, lagun hona ginen, ez da, sudurtxo? Eta sudurrak baldakizue zer erantzun omen zion. Esan zion bere ahots bereziarekin. Maska egin da daukazu, beti ari zara, behantzak sartuta dira. Azkazala zikin amostu, zikin hori, eta baina eskua zikin ibiltzen dituzu, hemen barruan digidien ere zuloetan, edo eskua garbitzen hasten zara, edo bestela berriz ere, ies egingo dizut. La jania. Oain ulertzen dugu zergatik ies egin ote zion, ez da? Hanek hitza eman zion baietz, handik aurrera egunero eskua garbituko zituela, txukunago bihurtuko zela, ohitura horiek aldatuko zituela, etzela horren despistatua izango. Eta orduan, sudurrak arro, aurpegirako bide hartu zuen. Harrezkeroztik, hanek bere lekuan du sudurra. Ufa, eta bai, padazpadare, egunero eskua garbitzen ditu. Eta ez bakarrik koronavirus dela, eta ez dela, ez, sudurrak ies egin ez diezaion. Eta egunero gela txukun du. Ez omen ditu orain gauzak hain errez galtzen. Eta askoz ere zoriontsuagoa da, zen neska mutilok. Oso desordenatua bagara, oso narrasa bagara, azkenean gure bizitza ere bihurtzen da nahiko desastre baietz. Eta horrela zuk erabakitzen duzu, antolatzen duzu zure bizitza, eta pixka zoriontsuagoa izan zaitezke, nere ustez. Bueno, eta egia, ala gezurra, bidegien artean, sudurra. Eta hause bai, ipuin laburra. Baina gustatu bazaizu, badakizu, biba, eta furra. Eta katu, ipuin eginda, buka.